Motxila zabaldu liburuak sartu, karpetar katza tamargoak batu, gure maiazpikoak erabat ustu, aulkia poliki mai gainera altxatu. Motxila zabaldu liburuak sartu, karpetar katza tamargoak batu, gure maiazpikoak erabat ustu, aulkia poliki mai gainera altxatu. Bagoaz heldu da eguna, bagoaz azkenean, bagoaz pozaren pozez, bagoaz oporretan, bagoaz heldu da eguna, bagoaz azkenean, bagoaz pozaren pozez, bagoaz oporretan. Postatxoren bat bidali niri lagun, gogoan izango zaitut gau eta egun. Eskolako atea itxi dezagun, oroan elkartu eta bezarkatu.